Guadalupe Salaberria, Lopetegi, Saizar. Maiatzan 22an. 1918. 100 urte, 21 maiatzien. Maiatzean. Nu jaio zinan? Bazterri, Lopene bazterrien. Sei. Sei senide. Zarren anaia, eta gero ni bigarrena. Nola hasi zen gerra? Akordatzen zara? Gerra, nola gu Lopenen bizi ginen. Ta etorri ziren erreketiak Irunaieketik. Ta esaten zuten neskai titila moztuzketara eta mutilak eman egiten zutela eta. Orduan etorri zirenek eta martxa korrika joan zien bideo eta behera. Ez zuten ezer esan. Eta gu atxa eta Zaraitik etorri eta eskapo joan ziren mendira, jaizkibela. Eta asko, gaizki da, asko joan ziren jaizkibela. Eta gero etorri ziren Bastarritetik ikarakin Amuntenikoek Milura eta San Markotik tirua tiratzen zuten. Eta gero hor Bastarritea Matxo honetik behera bastarri txiki bat bazen, han bizi zien famili bat. Ama semia, ama bi semeekin etorri zen deitako kaskoa. Eta gizona mutila zakan inkurria zinturan. Eta ezpatakin hiruek hil zuten. Hiruek hil zuten. Gaineko hemen ez zen gerran holako zeek, jendia martxa egin zuen dena, hemendik. Handik etorri ziren erreketiak ez zuten ezer esan. Martxa egin zuten. Gu isilik. Gero gu atxona, maindire zuri batekin, hai joan zinen, Jaizkibelako jendia etxea etortzeko, Viva España, viva España, juka! Hango jendia etxea etortzeko. Gaineko hemen gerran ez du ez da, hemendik joan egin zituen. Gero Matxo jondoko mutila ere bada, Bilbaora joan zen, barkuan, eta ez da etorri etxea, han geratu nuen bate. Gainekoen gero mutila soldadu joan zien. Anaia, bi anaia guria soldadu ibili zien. Eta soldadu eskan galdu zien bi mutil bakarrak. Torrobilkua eta Altamirakoa. Bai, Altamira bazterrikoa. Hoi bile galdu zien, gainekoen hemen ez du gerrak ez egin. Gu ez ginen etxetik joatea. Ah, zuek hemen etxean. Gu etxean ginen. Amuntenekuak ate zin Milura. Eta Milura du zien bi famili. Eta San Markotik tirua tira eta bakizu koltxoia jarri zuten leihuan. Ez hango koltxoiak, lehengo koltxoia lanak egin zienek. Bai. Ez baita bali pastenan. Baina gu ez ginen etxetik inoan moitxure. Gero San Markotik kainoia bota eta hor sartu zuten. Hontan ere bai. Ah, kamello lan egin eitzen ziela. Bai. Horiak akordatzen zea? Hemendik gu Lantxuketa aldera ez ginen asko zeatzen. Gu hemen inguru ibiltzen ginen. Hango jendeak ez ginen lakoz. Bai, zer, akordatzen Bomba bota zuten bai. Bai. Akordatzen zea? Bai, nola bota zuten bai bomba. Felix ta bai. Felix ta behi iloba. Bai. Eta, bueno, zaldia ere bai. Bai, zaldia ere Eta beste bai. haur txiki bat, gogoan Bai, ere izango zen hoi. Bai. Alkate, medikua esango zen, Don Carlos, Don Carlos lako bat. Zen horietan, gure bortan joten zen atxon bat. Jarri zuten Ta alkate alkate orduan ez zinongo ziniken. Atan etxe ondu zen, eta baina ez zion urtetan, ez dakit, oi, alkate ez da, ez goazen. Apaiza. Ze apaiz zen? Gara, gara, zean, Don Eusebio, zaharra, eh? Eusebio Garmendia. Bete nahi joan eta koña goi. Don Eusebio eta behan anaia, Juan Luis, o Jose Luis. Eta gero, geroztik, Don Ramon ta, Bai. hoi dena gero ondo ziren, Don Inazio eta, hoi dena gero ondo ziren. Oh, eskola, ez joan nintzen nuen ikasiletzen, ere. Eskola nintzen joaten. Ez zinen joten. Orduan lan asko zen etxean. Etxean. Zaharren nahi nintzen eta emakumeetan eta, ah, zalaira, atxonak egin lanea eta. Bai kontuta, hola biltzen ginen gu, hor. Fiestak, Nolako fiesta? Dantza sueltu eta 10:30 hamaika gutxi, eh? Txintxo. Ez oan bezala. Hamaiketan falta kalea. Orduan itxia, txintxo itxia, eta jaitan torri, jaia, eta lotruia, jaiero. Ordu hogeita bazkaldu eta handi ate eta pespeta. Handi bat itxia. Eta ondo joteko bagenun garaia, Errentera joten ginen, handik aurrez. Bai, bea. Ba, Alameda zoinu jotzen orduan, Bai. Alamedan. Jostatzen, Txikitan, zekin. Zea, kaniketan eta, takoia gustatzen ta, karretia jarri eta be lotu langian ta, takoia kintin ta, hola, arbol gainean ta, Eta kaioketa eta... Kailoketan ere bai, kailoketan hitz ginen, eta beste ze horrekin ere baita, Diabolua. diablua edo zer da, horiekin ere baita. Marru marruketan ta, bertso zaharrak, Haiek gustatzen. hai gustatzen. Ni letzerik ez genuen, bertsotarik ez genuen. Gue atxa bertsotan pixa egiten zen, itxi eta anaiari bai, bere jaisten egiten zen eta bertsotara egiten zen. Ba, bertso batzuko, kanta batzuko gogoan baituzu, ez da? <laughs> Ez dago zupa, txirritak atatuzuna. Zein dakizu? Jaungoikoaren fabola dira, ilargia eta eguzkia, lehendabiziko argitasuna, bidali zigun hegaztia. Denbora haietan usu amentzan, orain dugu Donostia, gaur horren inbiritan bizi, geraren mundu guztia. <laughs> Hamarrak aldera jaikiko da ta armarilua ereki, arropak hartu 11etako, apainduko da ederki. Katilo salai arduarekin, gorputzak ondo eroki, bere burua gobernatzen du, senarra baina hobeki. Oraindik gaztia da, 26 urte, erdari omen ditu 5 hilabete. Nik ez diot ihartzen, hala esan dute, gezurra baldin bada, engainatu naute. Zaina dauzka fuerte, hezurretan torpe, haragian parte, zeren nahi du merke, zikiro baten truka emango nuke. Zikiro baten truka emango nuke. Kara iguala du, aurrian ta atzian, basurdia dirudi zuti jartzian. Eskapatzen bazaitu, bada ibeltzian, hori batzian, esnea etxean, garazta batzian, gazurra arratzian, belarra gizenduko du maiatzian. Belarra gizenduko du maiatzian. Euskal Herrian jaio, Euskal Herrian bizi, Euskaraz hitz egiten, amak erakutsi, gora Euskadi, bizi bedi, gora Sabin Arana Goiri, Jaungoikoa, lege zaharra, gora euskaldarrak. <laughs> Euskadi, euskatarrentzat, Espainia, espainiarrentzat, Euskadi, euskatarrentzat, Espainia, espainiarrentzat, Euskadi guretzat. Bale. <laughs>